Bilbotik etorri naz, musika denda batera joan naz, eta burbete begituten egon da gero lan ze musika dauen, eta ba, 22 € gaitik, izela lehengo 4.000 peseta, bada dirue, bai musikaria bere bizibia dire, eta teknikariek eta bar, osea, musika disko bat itea bere gastuek daukoz, eta ni aldan neurrian bakotxari dagokiona ordaintzaren aldekoa naz. Orduan, bueno, 2022ko disko bat erositot, Blind Guardian. Da holan entzuten ibiliena soin apurbet, da holan lehenengo entzunaldi baten, bueno, barru kaldea ikusten da, ez? Da apurbet iluntasuna isladatzen dauen diska bata, ez? Gozue, apurbet iluntasuna eta bai, badauko bere parte argitsua, eta nik holan lehenengo entzunaldi baten asko gustau jat lehenengo kanta, Deliver Us From Evil, libra gaitzazu gaitzetik, eta gero Let It Be No More. Ez dakit, ez utzi gehiago edo olako hori izango litzateke bere itzulpena uste dut. Da, bueno, Let It Be No More honek 12. trakean ere badauko heavy vocal zifinten dau, vokal ahots heavyekin. Da, holan lehenengo entzunaldi baten bi kanta horrekaz geratzen naz, entzungo dut gehiagotan, eta oso talde hona da. Nik nirea dan beste disko bat badauket, esan da, Imagination from the Other Side. Da, bueno, zuzenan ikusita dauzkat behin uste dut ikusita dauzkadala, behin bai, totemen hor Nafarroan, da, ba, potentea tire. Holan, doble pedala gustau askero eta musika heavy eta solo, landutako soloak eta, ba, nik gomendatzen duan talde bata. Beti dauko, apurbe, bueno, disko batxutan behintzat badauko iluntasunari bere egiten dutxo referentzia eta ez dakit. Gaia interesago askero, gomendatzen dut. Blind Guardian.